parte hartzea oso motivantea izaten ari dela jende pilo ikusten dozulako izkina guztietatik. Ditugu pare bat leku oso potenteak direnak, plaza batez ere eta eskola direla puntu algidoenak eta beti, osea, larun bat igande, ostiral eta aztean zehar ere egoten dira arrebosar, orduan. Bagarrik, buelta bat eman da ikusten da kuadrilla pilo bat daudela beraien kamisetekin, sortu dira berriak eta berreskuratu dira orain dela 30 urteko kuadrilla, orduan hori ikusten da. Eta gero, ba, adibidez, batzordean, ba, 25 pertsona inguru gaude. Bai, eta gero oso errepresentagarria da, gu Ainara Izi taldeak izan daue orain dela 30 urte kuadrilla bat, zirimiri taldea zana, eta ari gara errekuperatzen kuadrilla hori, azkenean jaiek gonbidatzen dutelako aurrek urteetan bizi izan zituztenak oso jai politak, ba berreskuratzen esentzia hori, eta azkenean ikuste gelditu dela memoria positibo hori, ez, jendearen burmuinetan, eta jendea horregati animatzen da kaleetatik ibiltzen, janaria beti egoten da plaza gainezka, aurten izan ditugu arazo logistikoa, jendea, osea, espazioa kuadratzeko, orduan horrek ematen dizu adibide itxela, eta gero jai batzorde batean esan duena Kristinak, pues batzea 20-25 pertsona bilera batean animotzu daudenak proiektuak egiteko, pues hori da pasada bat. Aziz berez amalagoan ja ikintzak izango ditugu astean zehar, eta ja, ba, potentena edo indarra ematen diguna, ba, ostiralean da 18, 18 bai. 19 eta 20 aste burua. Hori da. Ekintza garrantzitsuena, Kristina, azten gara. Marrantea zoan, bagoiti bera. Bai, igual egia da, zehar. Baina, bueno, ez da bakarra, ez da, hori, esan duguna, azten gara astelenean batez ere umentzako ekintzekin, egongo dira kartz, grafiti taierra, egongo da teatroa, oi, barkatu, sinema, aire librean edo kalean, monoloak egongo dira bebai, eta gero... Egongo da, berotzeko pizkat. Hori da, eta gero asteburuan sartzen gara ja potentearekin berbenak, janari, herri janaria edo herri bazkaria, umeentzako ja tailer potenteak eskolan eta gaztelu puzgarriak eta holan. Kirolak, rally paseoa. Eta gero Goitiberen noski izan dela errontegi auzoko errepresentatiboena urteetan zehar, nik ez dut gogoratzen txikian itzelako, eta Kristinak... Ni gogoratzen du, azkenengo urtea. Irabazten dizkit urte pare batzuk, eta orduan hori da jendeari, pues, hori da azkenean, ez, memoria historiko hori gordetzen duena buruan, pues, azkenean gonbidatzen diona esan ez, oie, pues, aurten ere, naiz eta 16 urte pasa, oin dela 16 urte zirela jaiak ospatzen, pues, berriro parte hartzen. Hori doia Etxeberria, dira Euskal Herriko txapelduna edo... Sari gehien dituena eta emakume zala parte hartzera eta sustatzera herrikiloletan ere pues emakumeok parte hartu dezakegula, ez? Azkenean jaiak dira eta ondo pasatzeko dira, baina balore sozial batzuk transmititzeko ere balio dute, orduan hortze gabiz, euskararen kontuarekin ere saiatzen gara askotan, programan ere ikusten da bilingue dela. Eta euskaraz bizi nahi dut, lasterketa daukagu 3. urtez. Hori da. Badaki zein izan den berrikuntza oso polita, Kristina. Pankarta jartzearena. Herriko jaia, osea, errontegiko jaien pankarta bat egin dugu auzokide guztiak eta kanpotik auzotik kanpo datozen guztiei harrera egiteko eta ikusiko duzu pankarta da kriston itzela. Eta gero bestalde batetik ez bagiana astelena astearena ere berria da. Na lehenengo urte, ia saiatu ginen bi egun edo lehenago astea eta aurten ba astelenetik ja hasiko gara ekintzekin. Topera. Animatzea jendea rontegi.
zer Girona dagoen, eta besterik ez. Eta hau parrontegi.